Ja ohiko izaten den bezala, azken finean ez zaigu besterik era, ez? Aurtengo Santa Isabeletako portadan irabazlearen berri eman, eta berari ere bai dagokion bezala ordainsaria ere bai. Azkenen printzipalena portada izaten da, baina honek bai asko laguntzen du. Pentsatzen dut izaten da, ez? Animo kartu eta aurra segitzeko. Zorionak Juleni, azken finean bai nahiko kritikoak izaten dira ere bai, epaimaian izaten direnak eta horregatik zorionak meritoa daukalako. Eta gero, zuri hitz eman bertaran eta kartelan berri emateko eta zer esan nahi izan dezun guzti honekin. Lehenengo saria emango izut, garrantzitsua izaten dalako, eta gero ja, bete gartzen zian ezpata gantzaria edo Antioko baseliza, eta hor da aparte, pixkat aldatu nahian, azkenen Antion daraun urrutze hori pixkat simbologia hori hartuta, horti datorri deia. Eta fondoa, pixkat asoziatzen pixkat hori folklorea, ez? Ezpata gantzarien kolore hori, eta gutxura hori da dena. Dago simplea.